Egunon, Baita zurire, ze jarriko dizut? ogi bat eta litro bat esne mesedez. Txikia, handia, Txikia mesedez. tori, Zenba da? €3 eta 50 zentimo. Aupa Lander, egunon, ze jarriko dizut? Tomate batzuk mesedez. Zenbat? Kilo bat gutxi gora bera. Eta bananak ere bai, 6. Besterik? Bai, letxuga bat. Zenba da? €6 Hartu. Bihar arte. Kaixo, zer behar duzu? Olioa. Litro bat oliba olio mesedez. Besterik? Bai, azukrea ere behar dut, 2 kilo. Hementxe daukazu. Besterik behar duzu? Ez, gaur ez. Kobratu mesedez. Aio. Bai, agur, bihar arte.